Norberaren bizitza ibilbide bat da, paisai ederrak ditu, eta ilunak ere. Tarteka ekaitzak lehertuko du, eta egun senti eguzkitxo ederrak ere izango dira. Norberaren bizitza ibilbide bat da, eta pausoz pauso goaz aurrera. Haur, gazte, nerabe, heldu, zein adineko pertsona. Aurrera goazen heinean, gure inguru aldatu egiten da. Bidelagunak aldatuz doaz. Batzuk joan, besteak etorri, eta gure beharrak aldatu egiten dira ere. Pausoz pauso goaz, eta ibilbide honetan zehar, bihurgunak topatzen ditugu. Bidegurutzeak, eta baita oztopak ere. Eta haiei aurre egin behar diegu. Baina euskarriak behar ditugu horretarako. Maitasuna behar dugu. Senitartekoena, lagunena, beste gauza askoren artean. Manoa! Gure pausa moteltzen doan neurrian, gerta dakiguke ordura arte, ondoan izan ditugun euskarriak ez topatzea. Hainbeste maitea izan ditugunak aluan ez egotea. Honek tristura eragiten digu. Eta bakardadean gaixotu egiten gara. Bidelagun izan direnen ausentziak etxitu egiten gaitu. Erren sentitzen gara. Eta penak eta tristurak jota maitzen dira egunak. Ilusiorik gabe, goibel. Bidearen amaiera gerturatzen doan heinean, bakardadean murgildu gaitezke. Zurrunbilo horrek irentsi alzaitu. Baina elkarbizitza beharrezkoa dugu, gizartea famili bat da. Haur, heldu, gazte, zein adineko, elkar zaindu behar dugu. Galdutako indar eta adorea berreskuratzen lagunduko digutenak alboan ibilbideari eutsi ahal izango diogu, maldak arinduko dira, baita bizitza goxatu ere. Bizimodu duin eta orekatu bat dugu helmuga.